Bueno, lehenik eta behin, euskal sozialismoaren eraberritzerako ariketa honen lekua azpimarratu nahiko genuke, ez? Izan ere gurea ezkerreko mugimendu bat da, eta gure tokia ere kokatzen da mundu hobe baten aldeko lan horretan, baina gurea nazio askapen mugimendua ere bada, eta fase historiko honetan gure helburua bada Euskal Errepublika lortzea, ez? Euskal Errepublika bat, eta bertan Euskal Errepublika horretarako eraiki nahiko genuke euskal sozialismo aipatzen ari garen ariketa edo hausnarketa hau. Euskal sozialismoari dagokionez guk bost zutabe nagusi identifikatzen ditugu. Lehena burujabetza estrategikoarekin dauka zerikusia. Izan ere, argi daukagu euskal sozialismoaren eraikuntzak tresna politikoak, bitarteko politikoak eskatzen dituela, ez? Bai arautzeko, bai planifikatzeko, bai gauzatzeko eta baita ere banatzeko. Baina ez hori bakarrik, gure herriak behar dituena da oinarri materialenetan ere aurrera egitea, ez? Urratsak egitea. Eta zentzu horretan guretzako sektore estrategikoak oso garrantzitsuak dira, izan lurra, ura, energia, garraioa, banka, edota ehun produktibo, ez? Ehun produktibo bat errotua eta indartsua dagoena lurraldea. Bigarren zutabeari dagokionez, ba, aipatuko genituzke teoria eta mugimendu emantzipatzaileek gurean ere egin duten ekarpena. Azken finean, sistema ekonomikoaren berrantolaketaz ari garenean, ezinbestean ekologismoak eta feminismoak egin duten ekarpena gure egin behar ditugu. Feminismoak ekonomia klasikoaren printzipioak zeharo aldatu dituelako, kapitalaren metaketa erdigunean egotetik, bizitzaren erreprodukzioa eta biziraupena erdigunean jartzen duen mugimendu eta teoria bada, eta gainera horren garapenak ekarri du gaur egun hain garrantzitsua den zaintza ekonomiaren paradigma, ez? Aldi berean zerumuga bat dena, baina baita ere guretzako eraldaketarako bidea dena. Ekologismoak bere aldetik lurra eta planetaren mugak mai gainean jarri ditu eta hazkunde etengabearen paradigma zalantzan jarri du azkenengo hamarkadetan. Eta beraz guk uste dugu ekologismoaren printzipioa gure eginez, bestelako sistema ekonomiko, mugikortasun eredu, kontsumo eredu baten alde egin beharko genuke, ez? Horregatik esaten dugu ezinbestean euskal sozialismoaren eraikuntzak oinarri ekofeminista indartsua izan behar duela. Hirugarren zutabeari dagokionez, sektore publikoaren lidergoa aipatu beharko genuke. Azken finean, langile klaseak eta herri sektoreek euren interesak defendatu alizateko sektore publiko indartzu eta eraginkor bat behar du gure herriak, bai pertsonen ongizatea, bai planetaren defentsa eta baita ere Euskal Herriaren biziraupena bermatuko dituena, ez? Eta horretarako, azkenengo hamarkada luzeetan, gehien bat kapitalaren interesen menpe egon diren, bai estatu egiturak eta bai sektore publikoa kokatu beharko genituzke, gure herriak egin behar duen trantzizioaren alde, ez? Zalantzari gabe horrek eskatzen du demokratizazioarik eta erraldoi bat, baina gure ustez ezinbestekoa dena. Laugarren zutabe bezala, ekonomiaren demokratizazioa aipatuko genuke. Guk herritarren eta langileon hitza eta erabakiaren alde egiten dugu, hori aldarrikatzen dugu, eta uste dugu ekonomian, esparro ekonomikoan ere, hori ezinbestekoa dela, ez? Herritarrok ere markatu behar ditugu, ekonomiaren eta politikaren norabideak eta printzipioak, ez? Eta hor badago lan luzea egiteko, badakigu ariketa ahalduntzearik eta handi bat dela, baina zintzoki sinisten dugu hori beharrezkoa dela. Eta azken zutabe nagusi gisa, euskal sozialismoaren eraikuntzak eskatzen duen lurralde eta sektore oreka aipatu nahiko genuke. Izan ere gure ustez, euskal sozialismoaren begirada honek behar du begirada territorial eta sektorial oso sakona eta integrala, oreka handiak bilatzen dituena, bai azpiegitura ekonomikoan, baita ere lurraldeari dagokionez, eta hor bereziki aipatu nahiko genuke metropolizazio prozesuak eteteko jardunean eman berreko urratsak, eta noski herri ikuspegia gailentzen dela bermaturik, ez? Azken finean gurea proiektu nazionala delako.